Asteazken buruzuria eta plater bitxia egingo dugu. Hegaztia ere berezia, paisaia, bai. Gaurko gonbidatuek ere kirol berri batei buruz hitz egingo digute, bai. Oso bitxia ere. Pilota modalitate bat da eta one wall du izena. Pareta bat. Guazen ikastea. Aupa launak eta aupa bikote, ongi etorri. Zer moduz? Ongi? Ondo, elegante. Oieko izazoia dakazuena. One wall, ezta? Modalitatea. Eskuz jolasteana, baina Euskal Herrian ezain beste, baina beste lekutan asko, ezta? Bai, hori de. Ez da Euskal Herriko pelota modalitate bat, baina bai, Ameriketan eta Europatik nahiko zabaldute. One wall, esatuna, paeta bateko modalitatea. Iparralden da hemen frantzen da ikuste jaulako frontoiak, ezta? Baina ez da kaser ikusi asko? Ez, bueno, iparraldean ikusten direnak badire, bertako betiko frontoia pareta bateko, beste iparraldeko apai direla euskal pelotakoak, uangola kasu honetan, Amerikateko, nun jolaztek? Ameriketan, Mexikon da asko, nun jolaztek gehien hau? Gehien bat Ameriketan Nueva York, entagolan, gero San Francisco eta bai, berez Irlandatik dator. Irlandatik joan mugiu zaurien Ameriketara, eta hain dabil, barrio Europara bueltan. Eta zuek ekarri zuenea Euskal Herrira, ez da? Bagabiz, alegin egiten horretan, ia hemen bez hartxean bugu. Ados. Bueno, faizana prestatuko jau, asko gere ez duela jan hemen Euskal Herrian askotan, baino gaur egun geota gehiago jatea, aragi eharra eta pelota beti ondo, ez da? Gu presta, mairako bada... Guendik eta gehiago. Bueno, launak, ikasiko dugu one wall zer dan, zertan datzan, eta aldi berian, faizana prestatuko dugu. Bueno, launak eta bikote, garatuko izuet pausuz nundik noi bilko gehan faizana biteko garaian, bale? Ingoitena betu, lumauta dao, baina beti hile txikien bat eta ere bai gehatze zailo hemendikan, eta hori ingo deuna da, sopletekin erre, azkenengo puntxu eman, da txukun usteko. Erditik moztuko deu, bueno, hankaken du, iztarrak, bestia erditikan, lau puzketetan utziko jau, eta ingo deu lehendabizi prejitu. Gio ingo deuna da, bertatik atea, eta hor barazki jarri martxan. Ingo deuna apio pixkat, tipulina, bueno, pixkat ez, bastante, tipulina, zagarrare bai, ondo goxatuta da honian, ingo deuna da, berriro faizana bertan sartu, eta beste alde batetik ingo deuna da, hemen dazkaun matzak, hartu, birringailuakin birrindu, zuku atea, eta salda berren, zuku hori botako zio, eta zuku hori eta ardo zuriakin gixatzen utziko jau, bale? Behin gixauta da honian, ingo deuna da, saltza ikusiko du birrindu eta iragatzi eta puntxuan jarri, eta beste matza batzu dazkau hemen, osoikan botatzeko, gixauan barrun topatzeko matza batzuk, osoikan, bale? Eta gero hau lagunduko dugu pure patata batekin. Patatak erditik moztuko ditugu, egosten jarri, eta behin egozita daudenian, ingo deuna da gurinakin da esniakin krematuta da honian, ingo diuna da gehitu, perretxikuak batzu jakin salteatu, pure patatai gehitu, eta jarriko pure patata eta faizan pusketa ondon. Ados? Zuek ekarri zuen gorputzak igual txiki-txiki igual hoi, Bueno, errepartiko. Errepartiko jau, Ogi pusketa jarro batekin jango jau eta listo, ez da? Gube handik eskara. Bueno, bikote, martxan jartzeko. Alde batetik, behitu, hauek, grano katea, ingo zuena da, bol baten sartu, birringailu hauen jarriko izuet hor martxan, eta gero ingo zukena birrindu, eta hori, zuku hori atea berta botatzeko, bale? Hoi alde batetik, eta beste bate lagundu bertziak, adibidez, apillo hauek. Ingo zionek, ostok atea, eta beste dana, lauki txikitanin, geho gixatzeko, bale? Aurrenak goxatu, eta geho gixatzen jartzeko. Bale, eta hau esan da, nire hasiko nauk, faizan hartu eta pregitzen, eta lehen da bizire ingo izkiotenek, patata goxatzen jarri. Horri fuera, oso ba? Bai, ostok fuera. One wall, modalitatea. Nolatan hasi zate honei nahin beste eurra ematen? Ja badire urte batzuk, hasi zirela Euskal Herrien beste persona batzuk hau mugitzen. Bai. Eta aukera mote zauen, modu internazional baten be, apurtxu munduen ibiltzeko.
Eta egia azken urteetan, batez be lurreri eta esker, beste maila bat edo beste parte hartze bat lortu da, eta parte hartze horrek ekarri dau maila ere gora joatea. Gora etortzia, ezta? Baina, guain badao Euskal Herrian ligilaen bat edo zehose one goal modalitate honetan? Bai, hor sortu gendun, oindala 2023an, oindala pare bat urte sortu gendun lehenengo klube, guangolekoa. Bai. Hasi ginen batzuk ja urtean zehar serioa bolketa eta, esan, bueno, klubete egingo dugu, gero zeu zer antolatu behar bat eta aukiteko oinarri bet, eta federazioan eskatu gendun onartzeko pelota modalitate moduen, gero egie da Euskal Selezioa hasta kompetitu izin dugule federaziotik guangolean, orduan, federazioan modalitatea ofizialki onartuteko, eta onartu zaurien, eta ordutik ja bai federazioak antolatu duten dago, bai Euskal Herriko txapelketa eta txapelketa solturen bat lurraldeka, eta gero gube bai zaetan gara urtean zehar hemen txapelketaren bat antolatuten, batzuk igual lokalauak bertako antza, eta gero urtean txapelketa bat iten dugu. Estatu mailan ja. Hori de, estatu mailan etorten dira, Europako jokalarikaz, Amerikanuren bat etorri zindeinoz, eta bueno, zaetan hemen be izena moten, badakigu ez dutxe gure lekurik endu behar gure euskal peloteari. Gehitu. Bueno, hori, bai. Bai, ondo. Adibidez hor herrikirolak eta bat zeudek, eta crossfitar etorriek, eta agia zan, pelota danez, beste modalitateat, gauza polita, ez da? Modalitate desberdinak egotia, eta dana ikusgarritasuna ematia, ez da? Bai, nik uste dut askotan ez, barritasun horren aurrean euskaldunek apurtxu bagara tradizionalak edo, eta egia da aukera zabaldutea dela, eta azkenean pelotan da bilen horreri beste ate bat zabaltzen jako, pelotan inaliziteko eta kompatiblea tirera bat. Zertan desberdintzea gehien bat pelota normaletek? Azteko eta behin, paeta bat dagoela bakarrikan, ez da? Bai, hori da, bai. Ni goitutan itxo lau paetan jolastia, trinketian. Justi kontrakoa, ez da? Paeta bakarrakin. Gurosura joango bala, bai, guangolari deritzonez, bai. Horma bat, neurriebe asko txikiagoa da, pelota bera fronteniseko goma asko moduko material bat da, orduan edozein lekutan jolasteko aukera moten dago. Frontoiko pelota zemen azten bagala, txiringito hau apurtuko ditu segiduen. Eta goma asko pelota, zerdek, hor ikusia pelota desberdina ekarritu zuela, ze urdin horrekin jolastek? Hori, bai, berez... Hori saltarina, matematik illa, ez da? Bai, berez, da, hemen raketbolera eta bere egunean begon zan, tirada eta raketboleko pelota, gomazko pelota. Bai. Eta gero, kantxan bere izitasune horma bat izitetik aparte, gu hemen beti txapara oitute hon gara. Bai. Eta modalidade honetan ez da buena da txaparik. Ez da txapaikan? Ez da txaparik. Orduen, txapa izango zan... Eta zer, baina lurra txap, bale? Hori, txapa izango zan lurra. Orduen, lehenengo... Botia berak bai, bakiko, segun boteiteiken, bakik berean joiken, ez, ez da? Hori, Josu ba Nikolan neurri edo txikia edo... Pizka txiki joiten badeko beto, bai. Bai, hola askarro ingoak eta. Eta, orduan txapeik ez zekak, azkenik orduan beste modalitate batekin naztutan itxo, gorra dibez, bai, Mexikon da asko jolastekena, ez da, paeta batian jolasteguena, txapa nahiko betian dakala, eskuaxekoa bezala, ez da? Bai, hori de frontbola. Frontbol, bale, ados. Hori gero barria da, hori sortu da, oindala urte gitxi sortu zaurien, apurbet, modalidade internazional bat sortu gurean moduen, apurbet mixto bat. Baina modalidade hau dator, Irlanda jolasten da, eskuasean izango baza moduen, hor labor martean, baina txapa barik. Txapa gabe, aldo. Irlandatik gero Ameriketara joan zanean, labor main beharrean, bat ita erreza bada, eta... Ados, ondo. Eta, adibidez, esan dezu hemen jolaste zuela, bai Euskal Herrian, bai ligian bat itezuela Europarrekin, mundu maian bai, jun naiz putzuan bezaldea jolastea eta galok egitea? Bai, egizan. Munduko txapeldun gau? Munduko txapeldun etorria izordun. Azkenengo... Bi urtetan... Zorionak, Ba, eskerrik asko, hindugu. Ia, hola segitan badugu. Ez, azken bi urteatan bai, batez be Nueva Yorkera, handauela inder gehien modalidade honetan, Nueva Yorkera egin dugu gauze 3 viaje, eta gero oinbe urtarrilean bagoaz, zara Nueva Yorkera azte bat internetan, eta gero deku txapelketa Floridan. Miami ondoan. Eta, adibidez, hor, oita bira jolaste alda, ozen bat tanto... Horreteko gauze kurioso bat, iten dana, tanto egiteko sakia aukin behar dozu. Zuke atreatzen badozu, sakia deko zuena, tanto egiten badozu,
markadorean puntu egiten duzu. Vale. Baina restoan basauz, tanto egin duzuna, sakea rekuperatu. Vale, sake rekuperatzek, eta gero tanto inbiardek bat... Hori da. Vale. Eta gero txapelketan arabera markagailue diferente, ezin da batzu da igual partidu bat 21 batera, edo bestu batzuan igual 2 set 15 eta desempatea 11. Bai, guain pizkatz sextan eta iteke hori, setetara bai. Hori, dabil aldatuten apurre setara format horretara. Bai, uste dut modalia, edanetan dabil hori moten. Bai, bestera batzutan partidua puskatzek eta ja bertan bera gelditzen partida, ez da? Eta modalitate horrekin, bi setea balin bada, batek buelta matiakak partidua, ez da? Bale, hau hemen jarriko martxan, eta ik lurrin berdekenaek... Salpika barik? Saiatu. Saiatu, bai. Eta hauek hemen organikoa gota, bale? Sakarrontzia hordak azue. Salta bengo jok, A ir sartu barroa, barkatu. Sartu barroa eta eman eurra. Eta berrio harrapatu eta rap, eta dana birrenduko jo. Beti etxetik kanpo da. Bai, Osinetako kanpo da etxi. Eta etxetik kanpo balin babil, guiko onduan ama, o mona, o aita, o bazkaiak iteko, ikin berkoek, ez da? Edo etxetik kanpo jatek. Etxetik kanpo normalean janbe kanpoan. Bai, Janbe kanpoan. Eta jateko, tanetik gustatzen zaizue, eo zer gauza? Bai, daulan nobedadea be... Gustatzen zaizue, gauza berrik eta probatzia. A ber, hemen, intzak hau, guain, eki, zuritu, eta bihotzak endu, eta hori ere laukitxotan injak, bale? Bai, hola xe. Bale. Bale, ingo jaunadek, hau prekitzen jarria hemen, eta bagitxezti, txerrek etxarraka. Ondo. Bueno, eta zuek noiz jolastu zenuten lehen da biziko aldiz modalitate honetan? Nola berotu zinaten, nola sartu zizaizuen grina hau? Ni berari segitan. Bai, Bizimodu guztia nahi nausieri segitan. Anai zarrai, ez da? Anai agia, esen bat urtera ematen zizate? Bari ja, 30 da honepe 26. Esteko zonile, baina... 5 urte. 5 urte. Bi anai bakarri zate, oke jo, anai arreban bat obakazue? Baku, arreba nagusi bet. Arreba bat. Bai. Eta, hola, txita pelotan ba... Beha ibitzal da pelotan bai. Ez futbolean da ibili da, pelotan gu, da bai, izingara purtsu bet, beti polivalenteak edo, ez? Frontoian jolastu txikitatik, baina gero trinketeko aukera ondanean, trinketean ekin dugu txegu, guan golekoa etorri zanean bebai, eta gero azketan bakotxa bere bidea egiten dau, eta guztutan jatxuleko, edo ondo emoten jatxuleko, edo dana alako gaitik, ekiten dutxu zu horreri. Da egi da gu 2012-en aurretik ja beste pelotari batzuk ibilite gondire, da 2012-en nik jolastu da bebai hor munduko txapelketaren bat, da gero hau atxetik beti begire, eta... Eta harrapata pasa. Da harrapata pasa. Ondo, lur, ondo. Zaiatu ingara, frontoian, trinketean, danean segitan, azkenean topau dut modalidade bat berak ez dauena segidu. Eta harrapata pasa india. Oinbe, ipini eskero, igual contrario txarrena ni. Bai, Tontuz. Munduko bigarrena hor duen. Munduko, Eta trinkete epaituekela. Nire horrealdik esan diat hasieran nik lau pateko frontoian jolastu itela, bueno, lau eta 5. frailia, Bai. Egia zan, guk etxea azpilan zarautzen trinketia dakau. Eta ikastolan da beti jolastu dugu 2 pareteko frontoian, baina gehiena jolastu duten modalitatea trinketia dek. Apagako, zarautzen badago. Bai, zarautzen badago trinkete bat, gure etxea azpin justu, pribatua dek. Bale. Bai, pribatua dek, garajetan dago. Eta egia zan oso polita, oso polita esatik joko azkarraek, gehiagin moitu gabe. Eta asko gozatu jo. Nire anai azarrai jarraitzen hori ere bai. Nire anai azarraeneko asko jolastuik pelotan. Eta hor trinketian etxe azpin itezizkin, txapelketak eta antolatu, eta danon hartun lagunen artean jolaste genian, bai. Hu ibiltzen gara, bai, iparraldetik trinketean eta, lurre guan gola zabile moduen ibiltzen az trinketean. Eta hori, trinketea deko gunera azkenean egoaldean, trinkete asko ez dauz. Hori zure etxeko sekretu hori gaur entero gara. Jende getxekin enteatu gaur hemen, Bai. Baina hori azkenean iparraldean mugitzen dane euskal pelotako modalidade bata, eta horre bat hau, egoaldean gero eta mugimendu gehiago, eta nik uste dute lehen helburu hori zinbala. Oso polita da, eta gainean nola frontoia asko, ez dauden babestuta, trinkete normalian babestuta egoten dira, eta orduan guk hemen dazkaun euri jakin da histori jakin,
oso ondo etortzea trinkete bat beti, neguan jolastu alizateko, ezta? Bai, da gero zuk esan duzune, joko bizi da, orduan Oso bizia. Ondo pasetako, edo internetako, edo danerako. Ze mate, jo, gualtari bezala, goiti bera asko, Pelota torrenea etxo eta aurre. Ondo. Haukin dugu, sortea gualtari ezagutzeko, bai. Bai. Hor bere azken urteetan ja koinziditu ginen. Da gaur egun be nosbenka ikusten dugu, artista hori. Ona. Bai. Hori dira saiatu hemen pelota normalan jolazten. Bueno, ez zilean hainbeste triunfatu, baina trinketian hausi Bai, baina... Hausi jarraitza di jolazten. Jarraitza aldu hor. Olgetan ja, ez. Hori ja nahiko inzaben, baina... Gero azkenean dana dire euskal pelota, baina batetik bestera kriston... Aldia dago, bai. Kriston aldea dago, eta... Bai, entrenatzea izbateako o besteako azkenean, ez da? Bai, da gero uste otona dala hori, bai, batetik bestera desberdintasunak egotea, holan, pelotari desberdinepe, Bai, fakulta desberdinakin, edo habilidad desberdinakin, bateako o besteako, ez da? Azkenean, kirolari bamoten dutxu bigarren aukera bat, eskerparetan, eskuak mindu edo inezkero be, badauz, beste aukera batzuk, pelota bigunagoak, edo one wallan kasuen, one wall, front ball, hauek be, askoz bideragarria bat dire edo zein lekuten jolasteko, gastu aldetik be, materiala eta simple azkenean. Gio takua jartzeko garaian, hori ikusi tako batzuk prestatutako ekarritu zuela, baina adibidez beste Mexikako modalitate horietan eta ikusten da, hor eskularru batzuk ekarritu zuen, jendeak eskularruakin jolasteikela. Zuen nola jolasten den zuen one wall hortan? Horrik one walleko eskularru dire, nik justo eskularru hariko getan do normalean, neguen berotako eta baiz, goma da eta pika biten dau, pelotak. Baina bai, Europan gehienak guante askoten dauri eta Ameriketan be guante horrik bilden dauri. Narruzko guanteat dire, ez dire oso lodiek, gehien bat da hori, purrete azala zaintxeako da gehien bat. Eta gero, igual, iserdi aldetik eta bai batzutan, igual, batez behan, Nueva Yorken uden, bero, kanpoan, iserdi asko botanen da, eta igual, batzutan, derigortu iten dutxu guantea ibiltera, pelota ez guztiteko. Ja. Eta, adibidez hor, hemengo pelotarik pikau itezakoela bezua eta sufritu iteiela, modalitate hortan igual ez dekain beste sufritzen, edo bai sufritzen deke bai eskutatik? Ez du sufritan, eskuetatik ez du sufritan bapez, sufritan osune basko da bai besotik eta besua alpa hori. Azkenean, aixiari jotea lez da moduen da askotan. Orduen sorbalatza eta agresiboa da bai. Bueno, hemen, oso ondo, hor ja, zukua egiten nahi gaituk. Hemen zagarra pixka behan du gotako ziot. Aurrena ikutziko jauti pulina eta apilua pixka goxatzen, eta ingo dauna lehendabizi erreportai bat ikustea jungo gea. Hemen geldituko gea hoi bukatzen, eta jungo gea errekondoa. Eta ikusiko zuen, bestan indigoe, azpigorria, era eharrea, guazen ikastea. Kaixo Joseba, lier naiz, errekondo jatetxetik, mainarian, orain platertxo bat prestatuko dugu, azpigorri burruntzia, torri gurekin. Hau errekondo jatetxea da, otzaia bukaeran martxoa hasieran hasi gendun martxan jartzen. Ideia hau sortu zen aspaldi lagun batzuk bildu ginen beste proiektu batean. Azkenean egin duguna da, sukaldaritzan aritutako jende bat, gehi ostalaritzan ibili garen lagun talde bat batu, enpresa bat sortu dugu horren inguruan, eta hortik hasi gara proiektu hau garatzen. Nahiz eta lehenagotik gatozen beste proiektu batzuk egiten, aholkularitza gastronomikoaren inguruan eta bar. Eraikin hau udaletxeana da, berez, eta esleipen bat da, guk proiektu bat orkestu gendun lehiaketa batean, eta guri esleitu ziguten hau guztiatzeko aukera. Zatez ere lehen ezten duguna da, bertako produktorekin lan egitea, bertako lehen gaiak bertokoa sustatzeko, eta temperatura basuan eta parrilan bukatutakoak. Saiatzen gara, bezero mota ezberdinentzako eskaintza egiten. Horregatik karta nahiko laburra izan arren be, nahiko zabala da. Hau da, badauz helduentzako moduko janariak, txuleta, antzumea eta bar, baina hori badago beste atal bat, lukainka hot dogak eskaintzen dituenak, eta asteburuetan hamburguesak ere ematen ditugu afar orduetan. Eta nahi duguna eskaintza gastronomikotik gain, eskaintza kulturala ere sustatzea. Eta egiten duguna da, eskaintza ezberdinak kulturalki espazio hau ere referente bat izateko.
egin izan ditugu afari musikatuak edo kontzertuak. Eta hain pasako gera barrura eta kozinatuko dugu azpigorri burduntzia. Azpigorri burduntzia egiteko erabiltzen ditugun osagaiak, azpigorria, patata parmentierra, bizkain minarekin eta alioli eskali batua. Eta bueno, berez, ez dauko misterio handirik platera hau kozinatzeak, baina elaborazioa luzea da. Oda, azpigorriari bereari okela ataratzen dutzagu eta burduntzitan hartzen dugu. Poltza baten sartu, poltza horretan botatzen ditugu olioa eta bere kondimendu guztiak direla guk erabiltzen ditugunak errezetan. Horrek egiten duena da, kozinatzea temperatura basuan eta jugo guztiak eta bere likido guztiak barruan mantentzea. Zati handiak egiten ditugunean, hau da, karrea eta laurdena egiten ditugunean, 24 orduz izaten ditugu kozinatzen. Aliolia egiterako orduan, berakatzak eskali batzen ditugu parrillan, orduan erregozi egiten dira, eta gero, aliolia bera egiteko orduan, soja esne batekin nastatzen dugu, eta patata parmentierra bizkainarekin egiteko erabiltzen dugu, patata, bizkaina piperraren okela, eta soja esnea ere bai. Patata egozten dugu esnearekin, eta bizkaitar piperraren okela, nahazten dugu baita ere, gero eta irabiatzen dugu ere, sukaldeko robotean. Burduntzia da, berez, borrotxeta moduen ezagutzen dugun batzertxoa da, euskeraz burduntzi esaten zaiona, eta azpigorri da bertako hauntz arrasa, Pirineo Euskal Herriko hauntz arrasa da. Demiglasa egiteko, erabiltzen dugu, azpigorriaren azurrak erreta, eta 24 orduz erregozten dugu barazkekin, eta hortik ataratzen dugu saltza konzentratua deitzen dena demiglasa. Eta gero, burduntzia plateran jartzerako orduan egiten duguna da parmentierrarekin hoge bat moduan jartzen dugu, gero horren gainean burduntzia jartzen dugu eta lioliaren tantakatxo inguruan. Eta gero demiglasa erabiltzen dugu dana guzteko. Bueno, Joseba, hau da Errekondo jatetzeko azpigorri burduntzia, eta nahi dozunean hemen gauze daztatzeko zain zuk probatu deizun. Mila esker eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Hau palier eta gora Errekondo erretegila. Ai ama, zeleko eharra eta antxume horrek itxure eharra, gaina bertako antxumia azpigorria. Eskerrik asko, jarraitu horrela, eta gu hemen jarraituko dugu. Hemen ikusi zuen bezala, behitu barazkila kolore pixkat hartzen hasi dira, bai tipulina eta bai apilua. Guain, zagarra botako jot, lau buelta eman, eta zeituan botako jot, ja. Hemen dakagun faisaia, zukuain deuna da matzana, eta ardo zurila, eta gixatzen utziko dugu. Gazta pixka botako jot, piperra utza ere bai, eta hor behar du ja, bai 50 minutu hola. Eta, bestalde, patatak hemen egozitatea ditugu, inbiar deuna da zuritu, bale? Hori hor puntila hor dakak, zuritu, eta hemen boltxo bat dien jarri. Eta bestalde hor batzuia hori bat zekau, hemen, ikartu batzuia, eta hemen dikan berko izkila gero perretxiko saltatzeko 3 ale txiki inda. Perfecto. Bale? Oso ondo, guazen ba aurrea. Bueno, modalitate hontan. Gure pelotan jolastean bezala, banakakua, lauterdila, binaka, daude modalitate desberdinak paet bateko txapelketa hortan. Oin abuztuan munduko txapelketan egon gara, ez? Da, bai. Han izan da uste dutez, lehen urtea mistoan jokatu dana be bai. Bai, hori da. Txapelketa bera, berdinean egon dire, bai mutilek eta bai neskak, banaka zen binaka. Vale. Eta gero, atera da bai... Mistua bat mutil beste neska izan bertzen. Hori da, egon da, mutila binaka, mutila banaka, gero neskak banaka eta binaka bai, eta gero beste bat atera da horie mistoan. Orduan, bikote bakotxa osatu da, neska batez da mutil batez. Eta bueno, egi esan nahiko, igual gure modalidadeetan zailagoa da hori iteko dauen maila desberdintasunagatik. Bai. Goi mailara eroan da, baina, bueno, guangolak emonda aukera, lehiak eta ikusteko moduko partidu egiteko. Bai, nik uste zean gure pelotan
gehien bat pareja mistoak eta eskuz ezin diren materiala gaitik gehien bat. Pelota dekonpizio gaitik eta abiadura horregaitik. Palan, trinketean taulan, bada bize txapelketa batzu ja probetan mistoan taulan, eta gu guangolean aukera dago, eta nivela dauenean, nivela politen moten daurie, azkenean abiadurara egitea da gatzena, baina, bueno, batez be, Nueva Yorken eta holanan parkeatan tabilten dire asko, eta neskak eta bilten dira mutilek asko getan, nastean, eta mistoa polito getan da. Ik jolastuen mistoikan, o jolastuen binaka, o bakarrik banaka digiren munduko txapeldu naiz banaka, ez da? Ez, nik mundialean nire bazin dauzen binaka eta binakako mistoa biek. Banaka final aurrekoetan bota euskua. Bizak, hori guain, lur, inberdeken adek, sardezka hartu, hori organiko gota, eta maza-maza zanpatzen juteiz, bale? Gero goiten adek, hau, behotu, zeratik, hau hotza botatzen badeu, gehiago kostatzen zaio harrapatzia. Ingotena da berotu, mikroginean hemen, eta sartuko deuna da, gero hau, berotuta, errezagon azteko dana. Eta pure patatai inbertzaiona da, gatza esente bota da, bale? Zeratik, patata ezikizu nahiko xoxua dela, eta gu xoxo ez gaituk ibiliko, ez da? Patata saleak gara, gu, Patata saliak, ez da? Bai. Ondo, basekiat... Hau zela, patatean txape bai? Hori dek, ingo jaunak, geho, perretxikoa salteatu batzu jakin, eta ja, pure patata indar gaunean gehituko zio, eta nahaztu ingo jau. Bale? Hori dek, hori botakoek, eta hori bai, ja, nola patata berua daun, hau bai, urtuko dala, eta gero esne berua botako zio. Gatza hor menutzilat, bale? Bota jok ere bai. Bildur barik, ez da? Bai. Bota geho daztatuko jau eta puntxoan jarriko jau. Pasatzia baino, izate gutxi botatzia. Geho pasatzen bai, ja, beste lau patata berdizkeuta. Venga, hori ez niak hemen berua. Eta oso ondo. Iri guen emango ja lan bat, hor gaina laiko abila ikustu jatela laban egin. Lan bat emango ja nahiko... Hola. Kurioso. Kurioso. Oide, guantxen de, kurioso. Kuriosoa etxean bera da, Finana. Goituzak, Matzak zuritu ingoitu. Hoi sekulain aldek. Hau nik berari gabonetan. Bai, Umetan nik zuri gabonetan. Amama guri azalak endu da Pepite, bai. Hau ez orionez Pepite ikestak, orduan Pepita ez aiek endu. Baina zuritzeko ite zuten epeitak. Goiko zulotikan, azte aiz, da goraktikan berak jute aiz. Normalian, ipurdialdian pixka gelditu ingo zaik, baina goi, ipurdialdian gelditzen bazaik, itiokenak txak, labana pasa, pixkatola, zati horik endu, eta gero goiti bera, ipurditik bera berrize. Vale? Perfecto. Txukun jarriko xigola, gero ja, saltza pasatak gaunean da, goxatutak gaunean, osoigan sartuko xigo barroa, vale? Horun, indako aseate hau, Kurioso. Hore izan da, ez da, niri ez tozte. Gabonetan esautzen gure iziten jaten jan matxak. Eta niri zuritan bostezu ez bai, eta alena mamak. Eta uni, igual baberak 12 urte eta nik 6. Eta ni biliten hau berari matxa zuritan gabonetan. Oina, pote ba aluzta. Bueno, eta hurrengo lehiaketan noiz dakazue? Oin dekogu abenduen, daukingo abenduak 14, aukingo dugu Euskal Herriko txapelketea. Bai, ontxe ja pres gauz, así que a ber, ondo bado, hemen Euskal Herrikoa, Euskal Herri mailan, bertako pelotarikaz, eta, bueno, bagabiz gube gero eta gehiago ja guangolean hogetan, eta gero, bazian, pelota frontoian eta trinketean dabilen gure jente segune be animetan da, eta, bueno, batxean gara bikote batzuk, bikoteka bakarrik izango da, bai neska eta bai mutil, eta, bai, abenduak 14, eta prest, a ber. Zema jende da apuntota, zema jende zaudete hor modalitate honetan jolasten? Kontinuo lan serio gure lehenengo modalidade moduen, gauz 3-4, hemen, Euskal Herrien. Baina gero, bai, selekzioagaz dauzenean txapelketak, Europako txapelketak, edo mundialak eta holan, ja horren trenetan batzen gara, ja, kehau, 10 bat edo lan. Bai, hor gabizenak, lan maila, goiko mailakoak. Baina gero lango txapelketak egiten dugu zenean, inguruko pelotariek eta animetan dire, eta, bueno, azkenengo txapelketan bertako 50 bat anima bizin dire, eta, bueno, apurke gero eta gehiago. Gero eta esegun hau da hemen bebai, eta... Azkenean bada, modalidade bat bebai, ba, bueno, behin jolasteko edo probateko aukera moten dau. Ez da horretara ibili behar zarela, eta orain arte ez da egon egutegi bet urte guztian horretara ibiltzeko, baina, bueno, oin ja Euskal Herriko txapelketa, bai Europako zirkuitoa, bai mundialak, ba, bueno, oin ja nahi dauena pixkat horretara zentretako aukera badeko, eta hori dabiz, lurreta horretan dabiz, eta ikusten da. Hori oso ondo etortze zaike bai, geho mundialea fresko iristeko, eta ez da, no? Zatik, bestela urte guztin
txapelketa gutxi, otenboa gutxi jolasteko, azkenian galdu itendek erritmua, ez da? Hori, lehen beti izan, hasi ginenean, nik lehenengo txapelketa 2017 edo jokatu nagoen. Eta lehen zan, urtean txapelketa bat edo bi selekzioa joaten ginenean. Bai. Eta, karo, hilabete bat bi entrenau, txapelketara joan, eta beti, konpetitu dugu, baina zeu zer falta. Eta gero, urte bete igual olgau barik. Eta hurrengo txapelketan bardin, bi hilabete. Eta, bueno, oindala 2022 edo hasi nintzen ni beste arteako Mikel Beldarrain, nik ezibilten danagaz entreta esan ginen. Ja, pelota trinketean eta eskuen beste esan ginen, honetara, a tope. Eta hasi ginen serio hartzen, eta onja urte guztien txapelketak aukiten dugu Europako zirkuitu haulan urtean zehar mantenitako, hilabetean egon da txapelketa bat, eta, bueno, esan duzun, apurbet, behintze txapelketa barri bedatorrenean, ja apurret ritmoan zauz, eta ritmoan sartuta. Ondo. Eta pelotak, adibidez, esan deko urdina diala hau ezer dia, hiru pelota hauek danak ekarritu zuenak adibidez? Segun jolasten dugu batak guan gulean bestea trinketean, baina probo dugu. Osa, haudek, honekin jolasten dek? Hori, haude guantea. Larru honekin, Hori, larrue eta gomazko pelotea. Vale, betu zazu hemen. Estekak tako ikan, ez da? Ez, narruzko guante bat. Zuterako, labalako, balio txurrek. Baitare. Hartu holan. Burruntzitik ozea ateatzeko, gaztainak ateatzeko, Una, hau zedek, iretaia, oze? Bueno, pixkat... Ez du. Gero, ibiliten azaitu iten dire, Ja. Zapatil berri bezala, ez da? Hori. Eta hau zer ematen dek, adibidez pelotan beti ematen dek, gutxi gora, honekin da ra. Honekin pixkat berago ematen dek, ez da? Hori, azudan, azpitiko getan zunean bai erabiltzen da asko hemen jamoia esaten dana. Bai, jamoia urdazpikoak ene bera, da? Hortxe. Eta horregaz asko erabiltzen da, eta gero goitik joten duzunean ja bai, gure parte, betiko parte horregaz. Bai, asko erabiltzen da holan, eta askotan puñoa itxite be bai. Puñoa itxita hola eman? Veloz, abiadura moteko bai. Sakea edo pelota errezak. Eta askotan pelota, ez da? Eta joaten dire pelota, joaten dire bai. Hostia, egia esan honekin, hau saltarina bezala, hau bizila izan berdi jokua, ez da? Bai, bizila, gero hori, azkenean txaparik ez da benean, bera holgetan da asko orduen, kantxa ez da oso... Eta altura nahi gaina, o...? Altura handekoz 5 metro, hau de, frontoi baten altura erdie... Bizina, lurra segat hemen txarra. Honekin jolazte aldezu, hau frontoia. Hori trinketekoa. Bueno, nahiko horrare bai, ez da? Niko honekin jolaztit, goxuakin, Hori da gozoa, hau patata zarra, Hori erabiltzen da plazan jolasteko. Hau berotzeko, eta gero bestiakin hasi. Bote luzean jolasteko. Eta hori trinketian. Hori bai. Eta trinketian ze jolaste, takoakin o tako gabe? Hori takoakaz. Hori ditu giriak? Bai. Erakutsi hau bai. Hori eta. Hauek adibidez takoare bai, emate zaio nahi, ezak, gure Euskal Herriko modalitatetan gehiago emate zako honekin, ez da? Bai. Eta bihatz hauekin. Bihatz puntan batzu jartzi, gaur egungo pelotarik dana ondo tapatuta jartzi, ez da? Bai, hau holanda gero epintzen da, trapo geha, espadatrapo geha, eta holanda. Eta txiki hau ze? Kanik eta jolazteko? Hori jark, hori bada beste, hori Belgikan da, Valencian da, batez be jolazteko. Jolazte honekin bai? Gu, guangolea eta ziginean eta dau CIJB dala mundu mailako konfederazio bat, guangol, jargez, eta holan, joko duzenan beste modalidade batzuk, modalidade internazionalako getan direnak, eta gu selezioak guangolean horra ziginen, eta joaten ginen, eta jolazten zigun guangolean, gero jolazten zigun jargez dala joko zuzena, bote luzea moduko bat, eta pelota txiki horregaz, eta hori, apurret modalidade internazionala dana proba doguz, eta, bueno, gero zentrau baten, baina holgau pelota bat eta... Dana, pelota txiki bat ikusten behar jolaztea, no? Ikusi ginen, frontoiko pelotak minitin da bela, ja esan ginen, venga. Cambio, no? Hor ya, daia heldu gara ya, ez dakit, kasi dozena erdi modalidade desberdin, fijo. Fijo. Lagunak, hemen itxein da itzen, betu, Eskapau esten, Hau gixatu, hau ja estek eskapatuko. Hau ingo duna da, gixatzen utzi, gero birrindu eta iragatzi eta txukun jarri, matza guandik angeio txukunduko zau, lasai. Gero jarraituko jau, aurrena jungaituk erreportai bat ikustea, eta zu gainak kirolaria xatela garrantzitsua. Zatik anguaz, azetan nutrizio zentura, eta esango dugu, hidratuak eta proteinak eta noiz eta nola kudeatu. Pixkateak utziko zugu, gero nahi dunak, area gutia. Oazen gaztea. Eguerdi guztioi, Andoni naiz, azta nutrizeko nutrizionista. Gaurkoan, karbohidrato eta proteinari buruz hitz egingo dugu eta zer erabilera duten kirolean.
Hasi baino lehenago jakin behar du karbohidratoak eta proteinak zer diren. Horregatik, karbohidratoak funtzio energetikoa duten mantenugaiak dira, hau da, gure gasolina. Honen barruan, karbohidrato mota desberdina ditugu, alde batetik konplexuak eta bestetik sinpleak. Azkar esplikatzeko, hauen desberdintasuna, digestio azkarragoa edo motelagoa dutela esango genuke. Bestalde, proteina ditugu, eta proteinak gure mantenugai bezala funtzio estruktural badute. Hau da, gure gorputzeko ehun edo muskulo hezur konponketak behar direnean, behar dugun mantenugai izango da. Proteinen aldetik, bi mota ezberdin ditugu, animali iturritik etorritako proteinak edo landaretik etorritako proteinak. Behin jakin da karbohidratoak eta proteinak zein diren, hauek zertarako edo ez funtzio duten jakin behar dugu. Alde batetik, karbohidratoak funtzio energetikoa duenez, guri edo kirolari guztiei, kirola egiterako garaian energia emango digu. Horregatik, garrantzitsua da hauek kirola egin aurretik edo kirolean zehar kontsumitzea. Proteinak aldiz, beste funtzio mota badute, hau da, funtzio estrukturala duenez, hauek lagunduko digutena da muskularki kirola egin ondoren errekuperazio hori izatea. Hau da, karbohidratoak energia emango liguke eta proteinak muskularki errekuperatzen lagunduko liguke. Hemen ikusten dituzuen bezala, karbohidrato mota desberdina ditugu eta bestalde proteina mota desberdina ditugu. Alde batetik, karbohidrato sinpletan baditugu mermeladak, edo barrita energetikoak, edo gelak, edo zumoak, energia azkar emango digutenak direnak. Bestalde, baditugu hemen ogiak, arroz edo artotortak, boniatoa, patata, edo arroza bezala, hauek karbohidrato konplexuagoak dituzte eta energia beranduago emango digute behaien digestio denbora luzeagoa baita. Datilak ere oso ezagunak dira kirolean, batez ere azukre oso sinpleak dituztelako eta energia emateko garaian oso energetikoak dira eta digestio azkarrekoak direlako. Alde honetan, baditugu proteina mota desberdinak. Alde batetik esan dugun bezala landaretik datozten proteina desberdinak hemen ditugu bagarrunak edo fruitu lehorrak eta bestalde animalitik datoztenak, kasu honetan izokina, oilaskoa, arrautzak edo hauntz jazta. Askotan ikusten dut, kirolarietan zalantza handiak egoten direla, bai noiz hartu eta zenbat hartu bai karbohidrato eta proteinetan. Horregatik, garbi utzi nahi dut, karbohidratoak jateko garaian kontutan hartu behar degula zein intentsitate eta zenbateko volumeneko entrenamentua izango dugun. Hau da, zenbat denborako entrenamentua izango den. Zergatik, hauek funtzio energetikoa dutenez, ez delako berdina entrenamentu motxa edo intentsua izan edo entrenamentu luze bat izan. Horren baitan kantideak aldatu egin beharko luke. Proteinen kasuan ere oso garrantzitsua da jakitea hauek ere zenbat kontsumitu behar ditugun. Ez da berdina, kirolari batek errendimendu alten ibiltzen denak, edo korrika ateratzen den pertsona batek, edo indar entrenamentua egiten duen pertsonak kontsumitu beharreko proteina kantidadea. Behin kantitatek aipatuta, garrantzitsua da baita ere, elikagai hauek noiz hartu behar ditugun. Karbohidratoen kasuan, aipatu duan bezala, konplexuak digestio denbora luzeago dutenez, denbora gehiago tarte utzi beharko genuke entrenamentua baino lehen. Hau da, arrozak, ogiak, patatak, boniatoak, hauek entrenamentu baino lehen hartu beharko gintuzken eta interesgarri izango litzateke 3 ordu lehenago kontsumitzea. Karbohidratoen barruan sinpleago eta goazenean, hau da, digestio denbora azkarragoa duten eta goazenean, entrenamendutikan geroz eta gertuago kontsumitu ahalko ditugu. Adibidez, datilak 21 minututan behaien energia lortuko genuke, edo barritak, mermeladak, gelak edo zumoak baita ere, entrenamentuan zehar ere kontsumitu genitazke bere energia lorpen izateko. Eta orain proteinetan, entrenamentuari enfokatu behar balin badiogu, garrantzitsuena entrenamentuaren ostean kontsumitzea izango litzateke. Bueno, Joseba, gaur ikasi dugu azkenean proteinak eta karbohidratoak zer diren eta zertarako diren, eta espero dut ulertu izana kirolean nola ibili behar dugun. Edo zer gauza nahi duzuela, badakizun nagon, haz eta nutrizioan. Hau Andoni, eta mi esker, eta gehiago nahi dunak ikasi eta fin ibili, bakizue, profesional batei deitu. Zueke elikaduran da zaintun behar altzate, ose?
Ba, komeni. Beti laguntan dago. Beti laguntzeu, ez da? Puntxu horrek eta gero hidratako hartu fuerte juteko, proteina jan berreskuratzeko, ez da? Bai, gero delitu beiten dugu, eta... Bai, Astean zea zain dutea... Eta kontau dana, Pekatari gara. Pekatari, bai, Bueno, hemen, jarraitu matza zuritzen, desente zuritu ditugu, baina beste pare bat ondo torriko zaizkigu. Eta hemen indeuna da, betu, hemen dago faisaia, atea deusuku guztia, eta guen ingot dena, birrindu eta bertara gota. Eta hemen batzuak bai, gorrituko ditut, perretxiko gota nio lehenuo, eta arrezetakin bagoaz. Eta igu eser gehatzen, bakarrikan hori birrindu eta iragatzi, perretxikoak salteatu eta berta gota. Eta matza botako ditugu baita ere hemen gixo barroa. Bueno, bikote, eta modalitate hau. Jendiai animatzeko, nun aldu apuntatu, nun aldu jolastu. Bueno, baki jolastia hola, egozein paetetan, paet bakarreko leku baten, baino profesionalki, opixat entrenatu nahi badu zuekin, edo? Bai, bueno, oineia federazioan barruan dauen modalidade bata, orduan badauia urtero ongo dire txapelketak parte hartu nahi dauen edozein entzat. Eta gero, bueno, lurrek eta sortu dauria klub bat du bai, orduan ez da, eperak. Bai, klub bat dugu sortute, Rouk gehitxan da klube, rebotean One World kluba, eta, bueno, Instagramean eta Facebookean eta bagauz, así que... Nola deitzen Instagramean ez kluban izena eta? Rouk PKK, zeda, Rouk pelota kirol kluba. Vale. Rebotean One World kluba, eta astean pare bat bider eta batxean gara narratien gauzgu, dimen eta artean ibilten gara, eta edo zeinek probetan etorri gure badau, ondo hartu izango da. Pelotari, ez pelotari, eta mundu guztie. Goxatu nahi duna, jolastu, probatu, eta gero jarraitu nahi duna, ba, hobeto. Eta bestela, ba, beste gauza batea. Bai, badau, nondik ibili. Gaur egun egia kirola movimentu dekola, aukera nintzeteko guzdanean, eta suertez, ba, esku pelotak, badekoz bere hainbetadar, martxan. Ondo. Bueno, eta hiri jarraitu nahi bai, pertsonalki, lur, nundi noa ibiliko aizen, ze txapelketa, munduko txapelketa. Ba, ontxe hori Euskal Herriko txapelketa dekugu abenduan, eta gero urtarrelan justo Nueva Yorkera goaz aste bete, eta gero Floridan dekugu txapelketa, txapelketa importante bat, eta hori, klubeko sare sozialetan martxan egongo gara. Eta hau streaming bidez, edo ikusi alda, partiduak edo txintxilikate dituzue YouTubeen, ondun baiten edo? Bai, badaue, bueno, guk klubekotik aparte hor gehien bat, badaue Ten's Finest, Nueva Yorkeko kanal bat da, ganea gure lagune da, eta Euskal Herri etorri zinde gu zuzenean emoten, eta YouTubeen hainbeste jarraitzaile eta dekoz, eta modalitate honetan dauen kanal garrantzuen abera da. Egoten dauz partiduek, zuzenean eta holan, eta gero tantuek, bideo laburrek eta apurret daner egiten dago. Eta hori tantu honena? Ten's Finest. Killsut. Hori. Killsut iziten da, justo tantu egiten zuen lehen komentatu dugu, ez dagoela txaparik. Eta lurra, orduan justo joten dagoenean lehenengo horman eta gero rasa urtetan danean justo lurretik. Hori tantue. Hori tritlia sartzia bezala, oso amerikanuek historia, no? Guk itxiten dugu amerikanuek asko. Bai, Piskat inglesez ikasten nahi aize, bai, ez da, Bai, txaki egaz, bueltaka batera eta bestera, in behar inglesez. Ikisi ez du iten, behain gero eta gero. Oide. Nik ala ibitzen hau. Lotxia galdu. Oide, ala, inberdik, lotza galdu. Lotza lapurtzeko, beste zertako estiu behar. Ala dek, eta jendei molestatzeko, hortako auki berdek lotza. Bueno, hemen ikusi eso, pure patata berezi jain dira, perretxiko eta guzti. Ona, vale? Gio, hemen, segia zu bezalako kirolari batentzako gutxi izango egela, baino, iztartxua jarriko ju hemen. Matzak, lasai, ikusi zue, nola zurituta daude, nola xamurra geldituko dira, ez dira ber. Guain, jartzen bazu berriro berotzen, desein ingo dira, orduan, berotu eta epelian ja nahikoa. Eta honi botako ziuna guain, gainetikan saltza, holaxe, gainean jarri pare bat matza oirure bai, hemen, albon, hola, vale, amama jartizun bezala zurituta, ona, bueno, hemen txegarriko jugu este bat ager gainen gelditzeken, oso ondo, hemen garbituko jugorre erorian tantua, eta... plana inberdiu, trinkenten jolazteko, eta modalitate hori ni probatu nahi dit,
Anaia eta bilo jungo gaitu, gusto askokin jolastea. Ingu zarautzira bueltea. Zauta inguelta, oite. Pelotak eta guanteak eta eroango guz, da zuek baskaritxuk. Bikain. Surfa teitalde zuen, surfa, guandik ez, dimaten daitzi golatik Guale, eta... txiringitoa nobetu. Bueno, zeo zein goiu eta ondo pasa zeuru. Mi esker zuek horreateatik, eta zuek ere jarraitu gozatzen, eta ekarri txapela gehiago, Euskal Herrira. Aldiren guztiak. Agur lagunak. Agur.